Denboraldi honetako kontzertu berrian, Euskadiko Orkestrak Nikolai Luganski piano jotzaile errusiarra izango du lagun, Rachmaninov herrikidearen lanik konplexuenetako bat interpretatzeko. Pianorako 3. kontzertua. Kontraste handiak eskaintzen dituzten beste 2 piezarekin osatzen da programa musikala. Anatoli Liadoven Lakus orgindua eta Bela Bartoken orkestrarako kontzertua. Pilar Zitolerrek 5 hamarkadatan bildutako arte garaikideko bilduma ardatz hartuta egituratzen da, emakumeen genealogiak erakusketa. 21 artistaren lanetatik abiatuta, artearen kontakizunaren eraldaketa aztertzen duen berrirakurketa feminista proposatzen du. Podemos meter la pata más hasta el fondo que una inteligencia artificial. Y ahí puede haber un descubrimiento. Ignatius Farray, Tenerifeko humorista, La Vida Moderna podcastagatik eta El Fin de la Comedia telesailagatik da ezaguna. Ostiral honetan, Tolosako Leidor Aretoko oholtzara igoko da. Humore absurdo, ausart eta ironikoz beteriko showa eskaintzeko. Y yo pienso que no hay nadie más libre que quien riega plantas artificiales. Ipurbeltz ikuskizun familiarrean, Zuhaitz eta Arbi elkarrekin lan egitera behartuta daude, baina ez dute bata bestearen ikuspuntua ulertzen. Hasieran arazo bat zirudiena, azkenean ikaskuntza handi bihurtuko da. Kolore guztiak sartzen diren mundua ikustea lortuko dute. James Rhodes piano jotzailea Bilbora iritsiko da Mania ikuskizun berriarekin. Bere kontzertuetan, Rhodesek publikoarekin zuzenean elkarrera egiten du, interpretatzen dituen obrei buruz hitz eginez. Programak Chopin, Brahms eta Rachmaninoven lanak jasoko ditu. La cosa más bonita con la música para mí es que es una manera de viajar para adentro. Kulturplanik onenak EITB-ren eskutik.